Ongi etorri ProTalent podcastaren atal berri batera. Atal honetarako berrikuntza taldeko kide bat ekarri dugu, gonbidatu dugu. Bera sakandarra da, Iturmenditik dator zehazki eta 31 urte ditu. Ander Gabirondo, kaixo. Kaixo, egun on. Ongi etorri. Eskerrik asko. Tira, aurreratu dugu berrikuntza taldeko kide zara, baina kontatu zuk hobeto zein alorretan egiten duzun lan Amporen barruan. Bai, noski. Bueno, nik Ampo horren enpresa handia izan da, Ampoko balbulagintzako sektorean nabile, eta zehazki berrikuntzako departamentuan. Sartu nintzen gaztetan, eta bueno, ikasle bezala, eta bar, aukera auki nuen bertan laneko kontratuarekin ja jartzeko, eta hori da. Orduan, ba. Zenbat denbora daramatzu orduan? Ba, egia esan, sartu nintzenetik ia 10 urte lehenengo ikasle bezala, baina gero ja hori, kanbioa egin da, eta ondo egia esan, bai. Eta zehazki zertan datza zure lana? Hau da, zein da zure zeregina? Bueno, guk azkenean berrikuntza normalean eukitzen dugu produktu garapen baten esan dezagun funtsa, eta produktu garapenak pauso ezberdinak dauzke, baina guk esan dezagun lehenengo pauso hartzen deula, ez? Nolabait esan dezagun teknologikoki edo teknologia soluzioak ematea, normalean behar bat egoten da komertziala, behar bat produktu batena, eta guk ematen du lehenengo pausu hori. Eta, bueno, ba, azkenean funtziok egunerokotasunean normalean da talde bat bideratu, produktua ulertu, eta hori, ba, ulertuta gero esan dezagun, ba, jendearekin egon, jendea bideratu, eta ba, bakoitzaren lana, ba, ondo ematen dela esan dezagun ziurtatu. Gutxi gora behera esango nuke. Berrikuntzaren alor horretan non esango zenuke daukazuela fokoa jarrita? Bueno, guain egia esan, azkeneko urtetan, produktu esan dezagun, balio erantsi gehigarria duten produktuetan zentratu gara batipat, baina egia da azkeneko urte hauetan, bizi dugun momentu historikoan bastante garrantzitsua da, batipat trantsizioa eta hor mundu mailan hau baten dagoen, ez, tema hori. Eta esango nuke oraintxe bertan, proiektu asko edo gehienak zentzu hortan atakatzen dutela, ez? Esaterako hidrogenoko mundua hor puri-purin dago, baita ere berrikuntza departamentuan atera dugu talde txiki bat zentratzen dela ez bakarrik ekipamentuan, baizik eta sistema osoak egitera, kontrolak, elektronika, eta gero baita ere, nahiz eta ez den horrenbesteko saltoa, baino produktu estandarretan, ba, birfindegitan edo normalean grisak konsideratzen den produktu mota hortan, prozesu berriak egiten ari dira nolabait berdetzeko. Eta hor baita ere badauzkagu, ba, zerbitzu bereziko balbula batzuk eta hori. Eta produktu berriak garatzeko prozesu hori guk uler dezagun, nolakoa da? Zaila da, konplexua da? Ba, produktuz produktu pila bat aldatzen da egia esan, baino normalean, lehenengo pausua identifikatzea produktu horrek ze berezitasun dituen. Azkenean, bueno, ez da berdina zerbait gutxi gora behera arkitektura berdina izan daikena, edo oso ezberdina den produktu batek ba, izan daizkeen, ez? Ba, baita ere produkzio nivel baten, edo horrelako tematikatan aldaketa handiek identifikatu beharra daude. Eta gero esango nuke, bueno, ba, lehenengo pausua behar hori identifikatzen denean, ba, teknologia konpondu beharra dagoela, ez? Ba, soluzioak eman, ideiak garatu, ba, askotan ere bai proveedorek bilatu, nolabait kapazitatea sortu hori egiteko. Eta guzti horretarako, kolaborazioak beharrezkoak dira? Bai, bai, nahitazkoak. Beti pentsatu dute lan talde laneko hori izango litzakeela gure proiektuaren funtsa, eta taldearek dauken indarra azkenan zuri ematen dizula indar hori, bai. Trantsizio energetikoak eta deskarbonizazioak garrantzia daukazuen alorrean, zer ari zarete egiten zentzu honetan? Ba, esango nuke, alde edo bide ezberdinak jorratzen ari direla, bide zabalak dira egia esan, baina nik fokoa jarriko nuke, aurreko pixkat ildo hartuta, hartuko nuke, birfindegitako prozesuetarako nolabait berdetze hori, ba, orain adibidez ez, autoak diesela erabili partez gasolina erabiltzen dute, orduan, ba, ekipamentu berria behar dituzte, eta esango nuke hidrogeno munduan baita ere bastanteko apostua eginda dagoela, batipat, ba, almazenatzeko sistematan behar diren azkenean bai balbulak eta baita ere sistema osoak egiten, eta azkeneko agian, trantsizio hau baita ere oinarrituta dagoen, ba, meatzagintza edo beharrezkoa den ba, Prozesu kate hortako ekipamentua baita ere egitea. Oker ez banago, Suitzara makina bat bidaia egindakoa zara, konta iguzu pixka bat zer den Suitzan egiten duzuna, zergatik bidaia hauek? Ba, egia esan, ni azkeneko urte hauetan hidrogeno munduan egon naiz esan dezagun sartuta, zehazki, eta Suizako zonalde hortan ikaragarrizko ekosistema dago horren munduan, zehazki almazenatzeko teknikoki esan dezagun hidrogeno kriogenikotarako balbulak egiten ditudala, eta bertan aurkitzen ditugu ba, gure konpetentzia izango diren enpresa nagusiak, erabiltzaileak, adituak, batzuetan proveedoreak ere bai, eta ba, bidaiak izan dira pixka bat bertako sare hori egitera esan dezagun fokalizatuta. Eta nolako esperientzia izaten zuretzat pertsonalki ere hori? Polita, bai, oraindik maletak ezin izan ditu sartu diruarekin, baina bestela ondo ez. Hidrogenoa aipatzen zenuen, hidrogenoaren alorrean munduko balbularik onenak egingo dituzuela esatera ausartuko zinake? Gaur egun ez, baino saiatzen gara, bai, etorkizun batean ziur baietz. Badaukazu esku artean orain, ez dakit, kontatzeko moduko proiekturik? Ba, bai, beitu, azkeneko urteko agian errepikakorra izatea da, baina hidrogeno munduko aldaketa batzuk eta hasi dira ideia hasiera batean zoro ematen zuena, hegazkinetan, konbustible fosilak edo ebitatu, eta hidrogenoko, ba, esan dezagun, konbustiblea bezala erabiltzea, eta prozesu bat daukagu orain martxan, nolabait sistema guzti hori demostratzeko, gu ez gara horren arduradun, baina sistema horren balbulak suministratuko ditugu. Orduan, ba, nahiko proiektu potente izaten ari da, eta agian, ba, ezberdina baita ere. Tira, Suiza aipatu dugu, baina Estatu Batuetan ere izan zara, zer NASA halako erreferenteekin, nolako esperientzia izan da? Ona, egia esan, bai, izen potoloa dira, gero egia esan pertsonak azkenean betiko, osea, danetio dago, eta egia esan oso ondo. Lagunak ere egin gara batzuekin, elkarbanatu ditugu, ez bakarrik laneko asunto, baizik eta azkenean ba, pertsonak ezagutu eta erlazioak ere bai egin, eta nik esango nuke oso aberasgarria. Azkenean normalen mundu hortan ibiltzen den jendea urte asko dauzke, askotan ia jubilatze aldea dago, eta bizi osoa eraman dute ba, proiektu jakin hortan, jakin horri esan dezagun dedikatuta. Eta daukaten ezagutza ikaragarria da. Orduan hortatikan pixka bat edatea, oso aberasgarria da. Bai. Energy Intelligence Centerren ere bazabiltzate, proiektu honetan ere bazabiltzate, zertan datza zehazki, zer da hau? Bueno, nahiko zabala baita ere. Energy Intelligence Center, esango nuke sortu zela, enpresen, sinergia bilatuz, eta esan dezagun, ba, askotan esan dezagun, ekipamentu ez bakarrik energia munduko edozein erabiltzailek, ekipamentu ezberdinak erabiltzen ditu, eta azkenean atez ate joan beharra duke bakoitza eskatzen eta bar. Nik esango nuke asmoa izango dela, hori dena unifikatu eta energia munduan nolabait Euskal Herria, piko edo polo bezala identifikatzea, eta edozein zalantza, edozein, inbertsio, edozein proposamen egin beharra dagoela, ez enpresak identifikatu, baizik eta gune hori identifikatzea, eta gero bertatikan esan dezagun, bai, tokatzen zaionari esan dezagun banatzea. Eta zentzu hortan nik esango nuke etorkizunari begira oso garrantzitsua da, azkenean energia trantsizioko egoera baten gare, eta energi teknologi berrik behar izango ditugu ziurrenikan. Orduan berrikuntza hori baita ere ez bakarrik arlo pribatuetikan, baizik eta publiko pribatuk behar ditu, bideratu beharra da ere oso proiektu luzek, nun subentzioak dirue azkenen finantziazio handia behar den, eta horrelako konglomeratu bat izatea, ba, azkenean funtsezkoa da. Beharrezkoa. Tira, gustatzen zaigu, Ander, gure gonbidatu eta elkarrizketatu guztiei galdera berdina egitea ulertzeko guk ondo nolakoa den lana. Zure, eguneroko, lan egun bat nolakoa da, ohiko lan egun bat? Nola hasten da, zer egiten duzu? Oso ezberdina egia esan, baino normalean esango nuke hasieran beti bileratxo bat, lan talde ezberdinekin, martxan dauden proiektuen jarraipena egiteko, berriren bat jarri behar baldin badago, egunerokotasun hori pixkat horrela hastea gustatzen zait. Gero normalean lan pertsonalerako tartea hartzen dut, eta bertan ba, normalean izan daitezke, ba, diseinu batzuk, ordenagailuan egon, ofizinan, askotan baita ere, ba, montajeko zonaldera jaistera, ba, zerbait probatu behar baldin badago, prototiporen bat edo, bertan egon, jendearekin egon, eta gero normalean egunerokotasunen aldatzen diren. E-mailak, deiak eta hori pixka bat lan karga pasiko hori kendu, eta askotan baita ere hurrengo pausu zeintzuk izango diren pentsatu edo gauza ideia berriak lortzen saiatu eta hortan ibiltzea ere bai. Bueno, podcast hontan ja klasiko bat bihurtu dira, galdera batzuk, eta horietako bat da zer da gehien gustatzen zaizuna zure lanetik? Ba, esango nuke aldakortasun hori, beti dagoela norbait gauza arraro bat eskatzeko prest, eta horrek agian bai, sortzen dola, ez? Gose puntu hori, jakintza ezberdinak eukitzeko, satisfazio personal hori lortzea gauzen, ikasten, eta aldakortasun hori nik esango nuke dela laneko, bai, onena. Eta kontrara, gutxien gustatzen zaizuna edo gutxien gustatu gabe akaso zailena egiten dena? Agian berdina, rutina falta bat agian izan daike. Horren beste gauza ezberdinak egiten ditugu edo saiatzen gea pixket horre egoten, batzutan rutina falta hori edo gauzak aldakorregia direlaren sensazioa izaten dugu batzuetan. Etengabeko aldaketa hori, ezta? Tira, esan diguzu, zu, bueno, 10 urte inguru daramatzazula hemen Anpon, ikasketak egiten hasi zinenetik, zaudela hemen, zergatik aukeratu zenuen Anpo zuk? Ba, egia esan, garai hartan ez nuen Anpo ezagutzen, ni naparra sakandarra izan da, Goierrin ikasten nuen, eta aukera, bueno, argi neukan, ikasketekin batera, azkenean diru iturri bat behar nuela, eta aukera zegoen, lan ikaste partekatzen egoteko, eta bertatikan proposatu zidaten Anpo. Eta egia esan garai hartan ez nuen ezagutzen, etorri, lehenengo urtetan, azkenean gauza politak ikusi nituen, bai produktua, bai lan egiteko era, baita ere horren enpresa potentea izan da, etorkizunerako, ez, ikusten duzu, aukera bat izan daikela, eta bertan egia esan, erritmo hortan sartuta, ondo ikusi dut, eta bai, ez nuen egia esan, espero, nahiko, bai, imprevisibile izan da egia esan. 31 urte dituzu, gaztea zara, ibilbide profesional luzea daukazu aurretik. Garapen profesionalerako zer ematen dizu, Anpok? Ba, esango nuke etengabeko ikasketa prozesu hortan murgilduta egotea, esango nuke. Entorno bat edo egoera bat, oso polita dena lanerako, eta bueno, beti egoten dira arazoak eta horrelako historiak, baino lan talde personala egia esan oso ona dela. Esaten zenuen eguneroko lana desberdina dela, aldakorra dela, igual ildo honetatik, baina, zein esango zenuke dela zure erronka orain? Ba, bueno, beti nik esango nuke erronka bezala agian alderdi teknikoa, bueno, ez dakit pixkatxo bat alde egin, eta 31 urterekin ja hasten dira gauza batzuk pixkate ezberdina ikusten, eta esango nuke, bueno, teknikoki gain, beste zeharkako, konpetentzia batzuk lortzea, eta bai, pixka bat esan dezagun, diversifikatzea, edo, bueno, aukera ezberdina lantzea. Bai. Eta, kooperatiba izaera hori, pentsatzen dut, zuen alorrean ere zerbait berezia dela, ez? Bereizgarri bat dela. Bai, azkenean, urte amaieran askotan konturatzen gara, ez? Gu garela honen jabe edo jabe partzialak esan dezagun. Egia esan urtean zehar pixkat gehiago hazten dela, lan exekutibo hortan gare edo lan, egiteko hortan, baino egia esan, jo, kooperatiba baten egotea eta honen parte izatea, nik esango nuke plus bat ematen duela, ez? Azkenen gauze, bultza egitea eta saiatzea, batipat etorkizun bati begira, hauxe mantentzen, ez? Jaso izan ditugu aurreko generazioko lan gogorraren ondorioz, suerte eduki dugu horrelako enpresa bat izatea ondoan, eta bertan gaudela, hurrengoei ere bai, uzten saiatu beharko geala. Bai, hurrengoei aipatzen duzula, aurrera begira argi dago berrikuntza funtsezkoa dela. Zun berrikuntzari dagokionez nola sentitzen zara hemen kokatuta? Berrikuntzaren championsean zaude? Zaila da hori esaten egia esan, Esango nuke hobetzeko aukera daukagu leku guztietan bezala, baino tira, saiatzen gara, bai. Ander Gabirondo, eskerrik asko, plazerra izan da zure esperientzia eta zure begietatik, zure ogibidea eta Anpo pixka bat gehiago ezagutzea. Eskerrik asko eta ondo segi. Ba, eskerrik asko zuei, aukera ona izan da egia esan.